Apostolen jaia ospatzen dugu gaur, naiz eta domeka izan, urtean zerreko domeka danez Santiago, 17. domekako irakurgaiak eta otoitzen postua hartzen dau. Eta gaur Santiagoren jaia ospatzen dugu. Eta nolakoa izan behar dan gure kristau bizitza adierazteko lehenengo irakurgaien ikusten dugu apostolen eginetatik testimontza. Naiz eta ilune barrean bizi, gauza atzetan bizi, jangoikoak erakusten duzku bidea. Eta guri dagokiguna da barri ona zabaltzea. Guk barri ona zabaldu behar dugu. Eta naiz eta azkenen arte, arazoak egun, guk barri ona zabaldu behar dugu gure herrietan eta gure herritarren. Eta horrezagatik, salmoak esaten dugu, ene jainkoa ospatu zaizela herriek, ospatu zaizela herri guztiek. Jaunaren barri ona ez bakarrik geure etxatego, eta gureko etxatego, gure antzekoak diren entzatez, barri ona guztiontzat da. Eta guztioi, gurri dagokigu guztionaino ailegatzea. Eta jangoikoaren barri ona danez, guk erakusi behar dugu, altxor baliotzu hau gure eskuetan, gure esku imperfektuetan dagoala. Eta horrezagatik zabaldu behar dugu, barri ona, gure ekintzekin naiz eta akatsak eduki santutasunaren bidean jarraitzu behar dugu. Naiz eta jaunaren jarraitzaileok kaliza betorriko jaku, kaliza da martirioa be. Eta hau da geuri dagokino bizitzea eta saiatzea. Naiz eta gure ez, iuntasunak edo, etorriko jaku, baina naiz eta han egon, barri ona be, zabaldu behar dugu. Guztidun betikoa, Santiagoren odol izurtzea zagaratu zenduzan apostolen lehenengo evangelanzitzailenanak. Egizu zure leiziak, haren zaindaritza zeten barik indar barriturik, zein du iraundagiala haren testigantzaz. Eta gure herriak leial jarraitu deioela kristori gizaldien azkeneraino. Otoitza estanda adierazteko nondik edo noraino jun behar dan gure otoitza. Aita guztidun eta betikerakoa eri degin ezazten da horrezegatik. Aldi berean kristinau aktibidadea bere zagaretxatik jaioten dan lekutik. Jangoikoaren zagaretxatik kristinau guztien aktibidadea sortzen dalako. Kasu honetan, Kristok emondako odolagaz eta Santiagoak martirioa bizizan eban lehen apostulu gisa isuritako odolagaz, paralelismo bat egiten dau. Adierazteko odol batetik testigantzara etorri zan odolaraino. Martirio be erakusten duzkuna da, martirio gereziarrak esaten dagoen moduan testigantza dela. Deituak garanearen bizitzaren adibide. Kristoren ganako leialtasunari babespean eusteko aukera ematen duzkuna. Ez edonorako fidel leialtasunez, amaienorako leialtasunara baizeneta. Kristoren kaliza edaten apostuloetan lehenango Santiago izatea nahi izan zen duan. Haren festaburua ospatzen garbitu gaizu, zure semearen nekaldiko bateo salbagarriaz, sakrifizio atsegin garria eskaini deizugun. Bere eskeman oso ohiko dan eskaintzari buruzko edo parien gaineko otoitza. Kristok egiten dagoan emoti horregaitik purifikau izatean eskatzen dugu. Kristori erakusten duzkun bateoa, bere saietza egiten duztana, bizitza moteko. Unetan prefazioen aurretik, guri kristenia izateren kaliza eta saietzaldea gogoratzen duzku. Jangoikoari, sakrifizio atsegin hori eskaintzen saiatzera garamatzan, Kristoren sakrifizioak askatuak. Sakrifizio atsegina jaunaren aurrean ura emoteko jaso duguna. Plantita besterik ez dana. Ez da horrela, Kristoren gadik datorren berrerospena autortzea. Guri dagokigu testigoak esatea. Guk jangoikoaren barri homoiak esan behar gara, momentu guztietan be.
Santiago testigo gutunak iragarri eban zure semearen eriotxatik eta biztoren datorren erreinua. Eta bere esan zan apostuluenetan lehenengoa jaunaren kaliza edaten. Haren gidaritzaz eta zandaritzaz gordetzen da sinesmena gure herrietan. Eta zabaltzen lur osoan bera dabe lagun erromesa doazen azkenean. Zeuana aldu arte, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Prefazio honek gogoratzen duzku Santiago dela beragaz leku guztietara doazan Kristoren hiru ikasle horietako bat. Bai Taborrera, bai Huerto de los Olivosera, bai neskaren berbizketarena handa agertzen da Santiago. Berbizkutaren lekuko gisa Santiago jangoikoen erreinua irakurtzen duzku. Pasko misteriotik dator, eta horrezagatik jasoten dau kartzela. Pasko misterioa zabaltzeagaitik, ja bai Eleizaren lehenengo momentuetan, eta lehen momentuko lekuko ura da bera bizitza lehenengo emon zana. Eta horrezagatik fedegidari eta babesle agertzen da, gure herrietako askotan, azkenerainen barri hona zabaltzeko Santiago agertu izan. Eta barri hona zabaltzeko, prefazioen amaieran, oroitaraztean jakun nola apostula bultzatzen dituen une honetan. Oinezela herrian dago zanen Kristoren laguntza behar da benak. Lehen apora apostulan martirizau zuen bezala. Pagertzen da Santiago irudi moduan gure federa. Eskerrak emoten dituz jona Santiago apostulu eta gure zaindararen festaburu ospatzean posik hartu dugu sandoai santuetatik. Bera laguntzaile dugula zaindu gaizuz beti zeure babespean. Eskerrak emoten jona jaso ditugun doe santuen gaitik. Santiagoko momentu honetan patroilez agertzen da eta eskatzen dut zau jarrai dezazula beti babespen esku arte ahaltxoaz. Azken otoitza klasikoa bertan eskerrak ematen ditu jaso dugun guztiagaitik. Jonari eskatzen dut zau jarrai dezala gua espean be patronatuen gauzano. Ez da arraban zabalgia, ez da barroki ugiope. Izan behargi eta garbi erakusten duzku gaur ospatu duguna. Hau da Santiagoren jaia eta haren bitartekotza, jainkoaren aurrean lehen apostolo martiri gitza bere patronopean gabon ontzat.